Oso lanbide estimatu bati buruz hitz egingo dugu gaur, bai. Oso lanbide estimatu, nola esango nukenik, oso lanbide errespetatua eta presiatua, bai. Pailazo, bai, pailazo lanbidea, ez nabil txantxetan, benetan presiatua. Oso lanbide serioa da, bai, parre eginarazten dute eta gainera sendatzen laguntzen dute. Hau palagunok, eguerdion, eta saioa eta dorleta ongi etorri, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko etortzegatik gan. Bueno, paiazo lanetan ibiltzen zate zue bilok, eta ez oizko lekutan. Beretzeate holtzetan ibiltzen, plazetan, baizik eta sarretxe eta ospitaletan, ez da? Bai, hori da. Bai, hala da. Egiten ditugu eskuartze desberdinak, gaixo dauden edo egoiliarrak diren pertsona hoien eguneroko hori puskatzeko, eta humorearen bidez, lanketa bat egiteko, beraien sentimentuak, eta lantzeko, eta pixka bat, hortan ibiltzea. Egia esatze garrantzitsua da humore txuoteko, ez gaudenien ondo bertatikan ateratzeko, ez da? Bai, gaizki gaudenean bai bizipoza pixko bat behar dalako, eta, hoxe, hortan ibiltzen ka. Bikain. Eta elkartiak Algara Klaun deitzeo, elkartia da, o zer da zehazki Algara Klaun? Algara Klaun elkartia da, pailazo elkartea, eta 2012 urtetik handaramagu, lanean eta herribarrak nun nahi eramaten. Ze ona, ze lanea arraite zuen, ze garrantzitsua dan, eta zukaldene bai biltzezate, koxinatzen bai? Ni pixkat bai. Bai, Bai, ni gustatzen zait. Bueno, gaur ingoite duna da txibi batzuk, gixau berezi batekin, ingoitu hemen batata eta patata salteatuak, aldi lehar bat, eta aldi berian ezautu ikasi eta goxatu nondi noa biltzezaten. Ados? Oso ondo. Adi lagunak, ez moitu hortik. Beno, bikote eta laguna, garatuko dizuet pausuz, nondik noa biliko gehan, errezetaiteko garaian, bale? Esan deun bezala hemen gixau bat ingo deu, txipiroiana, eta ikuste zuen bezala, beti bezala ingo deuna da, lehen da bizi bai baratzuria, tipulina eta piperra, ondo erregozi, behin goxatuta daudenian, botako bertara piperra utza, erramua, pixka goxatuko deu, baina piperra utzakin kontu zibile dargea, zeba erreiten da gehiagi usten badeu, orduan, salteatu txiki bat eman, eta bertara gero, tomatia botako deu, baitare botako deu, bertara ardo zurila, eta gero arraian salda. Eta hor, gixatzen utziko du. Ez dena esan da, hemen barraskik eta geho, botako deuna da, jatxibila pusketetan inda bertara, hoi goxatu, gatza eta piperra pixkate bai botako diau, eta geho gainuntziko gauzak. Eta hoi gixatzen utziko deu, eta listo. Gixau normal bat ingo deu, txipiro jana. Hemen batata eta patata dakau. Batata bakizue patata gozua dela, hemen ingo deuna lehendabizi erdibitu, eta haundillo dalako, eta hola batea egosteko. Harriko duguntzi baten urakin, egosita daudenean, zurituko ditugu, laukitxuak moztuko ditugu, eta laukitxo horiek gero ingoitugu oliotan salteatu, gure gixauan onduan lagungarri jartzeko. Eta hori gutxi balitz, ali bat ingo deu, hor dago gozpina, arrautza, baratzuri, hartuko dugu ekilorea, botako dugu bertara, gatzan puntua ere bai, birrindu, ligatu, zenbuz biltzazate hor, emulsio hori egiten, maionezanak eta... Ni batidorakin. Batidorakin. Batidora bakau, eskuz ez goiko, Zuk ez? Nekatxila, orduan behin goio inarazi, bale? Gaurtik aurrea ezinguz guri esan. Bueno, eta hau esan da, lana banatuko ditugu, eta ingo deuna da, lehen da bizi, behitu, zuetako batek piperra txikitu eta bestiak baratzuria, bale? Hemen bakizue pepitak atea, eta mendikan 3 aleola txikituko ditugu, bale? Ni tipulinak inkungu naiz, eta gotana batea goxatzen jarriko dugu. Hartuko eta mendikan lapikutxua, eta bago txerrek etxarraka. Eta, bueno, hemen dakat bat pixka eta hondiagoa. Eta nik uste dut, hauxe hartu behar dut. Iepala. Eta, iepala. Bale. Bueno, eta Algara Klaun, elkartian. Zein da bakoitzan eginkizuna? Zertan ibiltzen zeate?
Bueno, ni zuzendari lanetan ibiltzen naiz, batez ere formazio aldean, ez? Bai, pailazo taldea formatzen. Bai, pailazo bolondresak, pailazo profesionalak, eta gero, pailazo lanetan ere aritzen naiz pantxineta modun. Osa, pantxineta ditzen zea? Bai. Gozo, zea, orduan ez da? Vale. Ondo. Eta bulegoan. Eta zu bulegoko lanak iten. Bulegoko lanetan, pixkat kudeak eta merchandising desberdina dakau, kamisetak eta produktu desberdina saltzeko. Ondo. Azkenian, baliabide ekonomikoak behar izate ditugulako proiektuak aurrea indezan, eta horren kudeaketan, voluntarioak ere badaude, profesionalez aparte elkartian, eta voluntario hoien kudeaketaren nik ematen dut. Eta gero, baliabide ekonomikoak lortzeko lan guztia ere, bai, diru laguntzen eskaera, eta guztia... Lane harrakazu orduan, ezta? Bai. Hemen ez badu iten dorletak eserretan, danak txian gelditzeka goziak ingainea. Bai. Ondo, garrantzitsua. Ondo. Bueno, eta zenba zaudete elkartian, zenba kide zeate? Pailazo taldean gutxi gora bera izango gara 16 bat, 11 bolondrez, 4 profesional, eta gero galere elkartean baditugu pailazoak ez diren bolondrezak, beste bolondrez batzuk, ez? Merchandisian edo laguntzen digutenak, itzultzaile lanetan, sare sozialetakoak, gaztiak hor dabiltza, tope. Eta garagunekuak. Garagunekoak ere... Goienetxe fundazioko garagunetakoak Zarautz Berilota Errenterikoak launtza egute pixka bat, merchandisinga saldu, behaiek kokatuta dauden herritan elkartia ezagutzea eman, da holakoak. Ondo. Eta, pantxineta esan dezu, ze pailazo gehiago topatuko ditugu bertan? Zintzutia hor, ze? Brownie, ez? Txibiron? Puxika bai. Puxika, bale, ados. Puxika, ongo da. Kurrusko ere bai. Bale. Bai, kurruskokin gainak koskorro, kurrusko, nazte ikenaz askotan. Eta Filipo. Bale. Eta Filipo. Oiek batez ere topatuko ditugu ospitalian, eta egoitzetan, baina geriatrek laun proiektuarekin. Ados. Eta didez hor, zein da pantxinetan eginkizunak? Jendia barrerazi, humore banatu bai, baina nundik noa bitzea, zein da zehazkizue lana? Bai, nik normalean osteunetan joaten naiz ospitalera, kirofano akompainamendu eikia, bai? Egoten da eguneko ospitalean, bai, kirofanoa, eta orduan bertan ibiltzen naiz, askotan urduritasun handia dago, antxetatia... Bai, egoneza eta hori kudeatzeko laguntzen. Hori da, batzuetan ebai gaina... Goizean goizkuten dira eta eguardian pasatzen dira kirofanotekan. Orduan ere ordu asko dira hor zai eta orduri gaudenean luzeago, ez? Orduan, geldialdi hori, ez? Alde... Hobena kudeatzeko eta atzeginagoa izateko, alegia, eta? Ondo. Bueno, eta bikote, ze hospitaletan ibiltze zeate? Beti berdinean o alde batetik bestea edo... Donostiko ospitalean ibiltzen ga. Bale. Momentuz, Donostiko ospitalean eta gero bai egoitzetan Gipuzkoan barna ibiltzen gara, bai? Gipuzkoako egoitzetan, baina ospitalean Donostikoan. Donostiko ospitalean. Eta pediatria arloan gainera. Bale. Bai. Osea, txikitsuekin gehien bat. Bai. Vale. Eta esan dezun bezala, eoteziala kirofanoa jumuna aurretikan, zen arlo gehiotan laguntzen dio ezue gaztetxuei? Bai, hoi osteunetan juten gara pediatriako kirofano akompainamendua ikea, ez? Baita ere alergiako arloan ibiltzen direnei, beraiekin ibiltzen gara, eskolara joaten diren umeak, baina astelenetan badoazte Filipo eta Puxika, astelenen atxaldetan, eta beraiek ibiltzen dira pediatrian, geletan hospitalizatuak dauden umeekin. Ja denbora gehiago, edo posoperatorio baten, edo... Bai, edo egun batean handaudelako, kirofanotik pasagabe, beste gaixotasun motengatik, ez? Onkologian ere bai ibiltzen gara, ez? Onkologiako arloan, bai astelena eta bai ostegunetan, ez? Ume asko daudelako ere bai, beraien, zaintza hori mardutela, ez? Astero, bertara joan, medikamentu hartu, ez? Eta beraiekin ere bai hortan ibiltzen da. Ona. Ze lan txukun egiten dezuen da ze biharrezkoa. Agola txikin behar da? Oso ondo, profesionala da, hau, dorleta labana ondo moitzeu,
Fin, binagreta bat iteko gaina indezu, txiki, ondo, hola guztetan zait. Zure bai xerrak oso ondo, zuke bai. Zaila, oso ondo. Zente honen erantu noen zait, nire zertetan nuek, vale. Venga, eta nola prestatzen dezue adibidez, bilketa hori behaiekin, edo nik pentsatzen dut, numeko gauza balin badaka, o beste balin baka, ua balin baka, etxatela, histori berdinakin jungo garea, ez da? Igual sensible jun behar zeate, edo era batea o bestea, igual, ez da? Bai, a ber, ez goaz horrela geleta. Gauz oso importantea da, lehenengo geletan sartu baino lehenago biltzen garela, bai enfermerekin edo bai auxiliarrekin, jakiteko pixko bat gela horretan zertopatuko dugun, ez? Zer duten, bai, zenbat denbora daramaten, eta orduan horren arabera sartuko gara modu batean edo bestea. Egia da beti baimen eskatzen dugu. Bai, no? Zenbatzutan, zeun nola zaun ez zugogua, baina ez paiasuk edo ez inorrik usteko. Inorretzako, bai, ez una, ez da, bai. Guraso eta nahiko, igual, eh? Bai, eta medikoei ezin esan, ale, 6 kanpoa. Claro. Guri esateko aukera badao. Ados. Baina gutxitan gertatuko hori, ez da? Bai, gutxitan gertatzen da. Gertatzen denin askotan gero, bai, asera batian esetza esan, gero saltzi eskatzen digute. Bai, ez da? Da mutu iten dira gero, ez da? Bai, edo momentua. Ja, igual momentu hortan ez, baina hortikan ordu batzuta bai, edo hortikan momentu batea, ja. Bai, normalean oso gutxitan izatea. Baina, badago, bai kasu bat, eta ez da ezer gertatzen. Nola jartzen dira umetxoak sartze zatenian hor gelan, eta zuek ikusitakuan, eta eundoko arpegiak, ze arpegi jartzen ditue? Normalian behiak zabal irikitzen dituzte. Eta, baina ez umiak, gurasuk bai. Zen, gurasuk horreoten dia, aulkian umia ibehitzen, ez? Eta orduan gurasuk izaten dira normalian, hoben jasotzen gaituztenak. Claro, bai zate laguntza handi bat gurasoentzako, umeantzako, baina bai gurasoentzako, ez da? Bai, eta hori, umentzako goaz, baina azkenian ebai gurasoak apoio idean. Familiak daka arazo azkenian ebai, ez da? Bai. Eta gero ere bai gustatzen zaigu asko esatia, langileekin ere garrantzitsua dala, ez? Beraiek daude egunerokotasunean, ez? Gaixoekin. Eta langileek irribarre bateekin agertzea, guretzate bai garrantzitsua da, orduan, beraiei bai, animazia. Dudi gabe. Perfecto, ez da? Bai, ezin hobe, oso ondo, eta dorleta guendik eta hobeto. Txiki endo, oso ondo, ezin hobe. Hau, goxatuko dugu guain lasai, esan deun bezala, goxatu hostian, gero txibila gotako ditugu, eta gero gainuntzeko gauza jungo geha botatzen, laban hartuko izute bendikan, bale? Eta una bazue, organikoa hor dakau, eta horrea bota, bale? Oso ondo. Bueno, eta, esan duen bezala, dena bideratu egunez, jungo geha, ane otegiren gana. Ikusiko zuen, osoa kokin, eundoko proiektua, ea zertan nahi da. Guazen bertara, guantxe gaude hueltan. Eguerdion, Joseba, ane otegi naiz, osoa kukinetik, eta behin platoan egon nintzen zurekin. Aspalditxo, ja. Gaurkoan gure proiektuko esparru konkretu bat ezagutzeko etorri gara, bezero baten etxera, oinatira. Guazen ba. Gaurkoan osoa kukineko zatirik intimoen eragatoz, bai? Bezero baten etxean gaude eta aholkularitza pertsonalizatu bat egin behar dugu. Azken finean, etxe bakoitzak dinamika bat dauka eta gu saiatzen gara etxera joaten eta zuen etxean dauzkazuten gauzekin eta tresnekin sukaldaritza osasuntsu eta eguneroko bat egiten. Eta, zerbitzu hau bai ematen degula Gipuzkoa mailan, urrutirago ez gea iristen, baina, nahikoa mugitzen gara, ze azken finean gure ustez, leku politena bakoitzaren sukaldea da. Eta osoak hor behar du. Aitoretan ni bisok lan itzen du kanpuan, eta ez dakagu denbora asko sukaldean egoteko. Baina gure familian dako osasuna oso importantia da. Eta elikadura ere. Gure etxean lau gara, 2 ume dakagu 18 eta 16 urte. Pentsau dugu, hanen proiektua oso interesgarria izango dan guretako. Baina nik uste du dana dakagu prest, sukaldera fateko, eta sukaldeko, aberse dakagu aurriteko.
Bueno, gaurkoan, aukeratu dugun errezeta da olo opiltxo gaziak. Eta nola egingo dugu hau? Bueno, oso erresa da. Egingo duguna da, barazkiak etxean dauzkazutenak lehenengo sofrito gozo bat prestatu, txikitu, zartagian, ondoren tomate pixka bat gehituko diogu, gaur erremolatxa daukagulako eta gozoarekin kontrastatzeko, eta sofritoa behin prestatuta dagoenean, oloa gehituko diogu zartagira. Barazkien humedadeakin hidratatu egingo da, eta pasta bat sortuko dugu. Bueno, Irene, eta errezeta zuk ikasi berdezunez, zu jarriko zea, porrua eta erremolatxa txikitzen. Primeran? Hala ba, bazen. Errezeta hau aukeratu dut, batez ere, nerabeak etxean daudenen, gertatzen da ohikoa da, gosea handia pasatzen dutela. Batzutan aspertua da, baina gosea ere bai. Eta zizkamizka osasuntsuak, interesgarriak dielako, maigainean edukitzea, bai? Opiltxo hauek, labetik ateratakoan, naiz eta barazkiak eraman, oso ondo mantentzen dira gelako temperaturan. Ez daude hozkailuan gorde beharrik. Orduan frutarekin bezala. Utzi maigainean eta umeak pasatzen diren bakoitzean, txak, bai? Barazkiak, gazta, arrautza, zereala baita ere, labore bat sartzen dugu, oso perfil nutrizional egokia dauka, etxe osasuntsu baterako. Eta horregatik da errezeta hau. Bueno, kasu honetan, erremolatxa aukeratu dugu, baina erremolatxaren penka erabiliko dugu. Erremolatxaren zapore berbera dauka, baina egosketa askoz ez azkarragoa da. Eta horrela baita ere, elikagai xauketa ekiditen dugu. Barazki osoa aprobetxatuz. Bueno, orain, erregosiko ditugu barazki hauek, denbora gehiago behar dutela, bitartean tomateak moztuko ditugu eta ondoren botako ditugu zartagira. Aholkularitza zerbitzu hau aurrera eramateko lehenik eta behin bezeroarekin egiten dugu galdetegi bat. Pasatzen diogu, bere familiako ohiturak pixkat ezagutzeko. Gerturatzen garenean, bertan ikusten ditugula dauden tresneria. Eta bakoitzaren eguneroko hori nola antolatzen den. Saio horretan, proposamen bat egiten da aldez aurretik eta familiarekin adosten da. Zer errezeta mota, zein diran gustuak, zer da gehien potentziatu behar duguna, batean izan lehizke barazkiak, bestean lekaleak, familia bakoitzak dauka bere egoera. Orain, barazki sofritoa prest daukagula, olo malutak bertara botako ditugu eta ondo nahaztuko dugu. Eta ondoren, honi gehituko dizkiogu arrautzak eta gaztaia. Bol batean ondo nahaztuta, eta horrekin, goiara batekin, bandejan ipini eta labean ipiniko ditugu 180 gradutara, 20 minutu. Hementxe dituzue gaur egin ditugun olo opil gaziak, gure nerabeak bapo-bapo jartzeko, eta horrelako zeozer behar badezute familian, bilatu Facebooken edo Instagramen oso akukin bezala. Orain Irenek eta biok jarraitu behar dugu errezeta gehiago egiten. Hori da? Urrun arte. Hau pa Irene eta hau pa Ane. Ze hona indezuen beste... esnak hori egia esan, etxian zenbat aldiz, eozen gauza hartzen du pikatzeko eta eozer lizkerri, eta egia esan etxien gauza honak egon berdia, eskura, zeratik amestela gozia sartzen zaigu, eta betiko kajoi berezi horta jutegea, eta pekatu egiten dugu askotan. Egia esan honena, txistikan ateatzi izatea gauza horiek. Bueno, eskerrik askoan, eta badakizuen, norbaitek aholku gehiago berbaitu, ane hongo ane zuen zai. Bezarka da hondi bat, eta urren arte. Gugurian jarraitu berdeu. Ikusi zuen bezala hemen barazki jabeitu ze itxura hartzen nahi dian, zenba gauzetako baliko zuen oinarri honek, Hola, hasi, eta hemen ja, nahi zuen nahi tiakazuek, gau txipiro egin jungo geha, baina oinarri hau da, eharra. Eta hemen nindeuna da, bakizu telebistan magia egiten deula, eta patata egozi zaizkigu, eta egin behar deuna da, zuritu eta laukitxotanin. Dorleta, hain txikiak ez, Bale? Guain hola, sentimetro batekoak hola, bale? Eta zuk ere bai, bale? Nahi una patata hartu nahi una patata, eta bion artian kudeatu, bale? Ez da kasu aukera ikan Dorleta. Bueno, ningotena da hemen pixka jetxi, zua ez, indarke jegi esartzeko, txibiro jamosten hasiko naiz, eta bago astxerrek etxarraka. Bueno,
txikiakin labanakin hobeto moldatuko zea? Bai, Dorletak ondo, endu dizu. litzateke, ondo. Dorleta badakazuan beste bat Jazu, txikila. baina labana. Hor dakazue. Vale. Vale, osondo. Zola patatak endu duzun, beak zuri labana. Bueno, segun zein dan daona leheno esan dezue, bai, gaixon bat, modu batekoa, oera batea daon, ogoiz guztia pasa berdun, justu di joan era batea. Nola kudeatzen dezue? Pentsatuta dakazue ja, badazkazue, ez dakit monologo antzeko batzuk prestatuta, edo oso improvisatuta da dena, edo nola iten dezue hori? Ba, ez daukagu monologoa hola Ez dakazue. prestauta. Egia da, entrenamendu asko izaten ditugu, bai? Hilabetean bi elkartzen gara, bai, entrenatzeko, eta orduan ja, erramienta askotxo ditugu poltsikuan, bai, gero egoera batean edo bestean ateral izateko. Baina gure saioak improvisaziozkoak dira, ez? Gelan topatzen dugunarekin aurrera egiten duguna edo, ez? Baina, hoixe, musika, erramienta oso importante bat izatea, Vale. ahotsa, kantuak ere bai. Eta zer zatez ere, dizo, zehola, kaletean jotean bezala diskakin, edo ahoz abesten dezu, eta txirula bat eramaten dezu, edo segiten dezu. Ez, edo ahoz abestu, Bai. ukelelia, badao bat, Vale. gitarra, harmonika, Vale. bai, instrumentu desberdinekin, baita ere, klauna ja, erramienta potentia da, baina bestela ere bai, izalitezke txontxongiloak, Vale. bai, horrelako erramienta motak. Bikain. Pentsatzen dut, esan dezuen bezala leno, zarren egoitzetan are bai jute zeatela, oso antzekoa da Aiton Amonekin lain aitea o umetxokin, o antzekotasun asko dago? Desberdina da, zeren bizi esperientzia desberdina da. Osea, umiek oaintxa idea deskubritzen dena, eta helduek ja deskubritu dute... Astutzen nahi zaie. Hori da, eta gaina astutzen nahi zaie, eta egia da, txikitako gauzak, bai, edo gazetakoak da, galtzen dan azkeneko gauza, ez? Orduan horrekin saiatzen gara rekonektatzen edo, ez? Baina, gaina proiektu oso desberdinak ditu, ez da, Dorleta, eta... Bai, egoitzetan bi proiektu aurrera ematen dira, bat da bisita puntualak hilabetero, paliazoa juten dira, paliazo bikote bat juten da, egoitzetara, eta bisita puntual horien helburua pixka da, egunerokotasun horrekin puskatu, egiten nahi dian hortan ere paliazoak sartu eta beraiek hortan lagundu, umore puntu hori noski jartzearena, eta gero dakagu beste proiektu bat geriatrik laun izena duna, eta geriatrik laun proiektua espezifikoagoa da. Ja, egoitzako profesionalek, psikologoak eta lantaldeak dementzia duen egoiliar talde bat aukeratzen dute, eta hoiekin ja egiten da lanketa espezifiko bat. Helburu jakin batzuk jartzen dira, eta hoiekin 12 saio egiten dira. 3 hilabetetan zehar, astero juten da behaiekin saiatzea. Eta, egia esan oso emaitza hona ematen nahi dan proiektu bada, eta egoitzetatik oso pozik daudenak, eta zorientzen gaituztenak ikuste. Gerrikitan egon godia zuek iristeko, ez da? Bai, hoi esatez zuten, eta hoi pello, komentatzezun paliaso bate juten danak, bai, dementzia dakate, baino 5 minutu behan du aleitzezea, eta ja esaten nahi zaizue, 5 minutu behan du zatuzela, edo, eta gaur ez aldatoz paliazoak, eta holako gauzak eta kuriosoak izateiala. Eta adibidez, umetxokin, esan dezuen bezala hor sartze zeatela eta murgeltze zeatela zarren egoitzetan iten nahi dian gauzetan, umetxokin ebai jolasak eta egiten dituzue, eta gauzatxoakin, ariketa batzuk, edo, segun unben nola da honez, da? Hori da. Bai, oian balin badao, edo... Hori da. Horregatikan, bai egoitzetan eta bai ospitalera joaten garen bakoitzian, bertako langileekin egoten gara, jakiteko informazio guzti hori. Bai, zeren agian batekin egin dezake igual jolasen bat edo, ez? Bateratzen bada, berak goguak balin baditu, ez? Zen askotan izaten da, emozionalki ere bai askatu izateko momentu bat. Tankora etortzen dira, eta aprotxatu mierda gune horiek, ez da? Claro, orduan, ez? Baina ez da denekin berdina, ez? Denak ez gara berdina, eta posile dezu ere bai proba hau gauz berdinera maten gela desberdina eta... Eta baten arre eta bestian zo. Oira. Guri janari jakin gertatu zaigure bai. Egundoko almondikakin, eta batei batez, eta bestiai gustatzen zaio, ez da? Eta pertsonak azkenian bakoitzak gain desberdinak gea, eta gaini ala izan behar du, ez da? Bai, horregatik azkenian dia, emanaldi ez dia, baina dia interbentzio espezifikoak, ez? Bakoitzari... Oso personalizatua da. Hoi da.
eta lanbide polita da, oso polita da, itena izaten lana eharra da, baina aldi berian gogorra ere bai, ezta? Batzutan. Bueno, gaixotasun gaizki egotean ikuste denontzako gogorra izaten dela, ez? Ez zaigu inorrei gustatzen gaizki egotea, eta gaizki gaudenean gaina ospitalean ez ditugula bertan lagunak, ez daukagula gure arropa, jan behar dugula ematen digutena. Ematu preso zaudela, ez da? Ez? Orduan, garrantzitsu eritzen zaigu... Sentsazio hori kendu pixkat, ez da? Bai, eta hola egon behar bada ere, zen garrantzitsua da, ez? Azkenian zaintza hori, emozionalki ere bai zaintzat egotea, eta gaizki bagode ere, umorea garrantzitsua dela, eta hor egon behar dela, ez? Hoxe, irribarre batek, azkenian hartu beharko ez du medikamentua, baina nola hartzen dezun ere, iruditzen zaigu sendagarria da. Garrantzitsua da, bai. Eta ordu nortxe. Eta gero egia dare bai, paliazoak beraiek ere, segun ze egoera bizitzen dituzten, emozionalki ere egoera horiek ere ikutu egiten dituzte. Eta egiten da taldean, lanketa bat, talde dinamika batzuk, psikologo batekin, pixka bat motxila horiek ere batzutan betetzen juten dian, bizipen horiekin betetzen juten dian, motxila horiek bai ustutzen juteko, eta paliazoek behaiek ere behar izaten dutela bizitzen dian egoera horiek alde bate hautzi eta berri euneko unian azaldu eta... Hoi da. Bai, zen azkenian zikutzen gaitu ere, bai. Bai, pertsona geha eta... Bai, eta konpartitzea oso garrantzitsu eritzen zaigu, ez? Azkenin bizitako esperientzia horiek, ez? Taldian, ez? Konpartitzea... Gaina pailazok beti oso sentiberak zate, normalian. Batzuk diurreagoak, bestiak traketxagoak, bestiak... Danetik, baina danak sentiberak zate, ez da? Bai, bagaia. Bueno, nola zoazte hor? Oso ondo zoazte. Ezin jobe, mehin goizuet hemen platertxo bat, eta gio ja ikatzen dezuenian, hau jakenduko deu, uratu dakala, hemen jarriko dituzue, ja, txukun. Gio salteatuko ditugu, igual batzui pixkatekin ebai, kusiko deu. Hemen emango jotan eguain energia pixkat berri ze, badakizue beti gauza botatzen hasten genian, kasolera energia eman behar dio, zeatik gauza botatzen dugunean, normalen hotza botatzen ditugu, eta bestela apala gelditzea dena. Eta, apalez gai ibiliko, ez da? Ez. Eurre mango joa. Energitxutia hortxe. Ondo. Bueno, earki goaz, earki goaz. Betu, badakizue hemen, kalamarek hauek olaxere jateko preste ongozian. Baina hemen, gertatzi zaiguna da, barredonduakin bezala, eta hola, gixatzeko arakekin batzuk, buelta eta buelta goxo daudela, baina gero batzutan, gogorra gelditu zait, da gehiagin deulako. Eta hau adibidez guantxe, betu, hemen jarriko izuet horrela, betu, baikoitzen pintxito bat emango izuet. Horrela, zien. Txoinek atzan puntua botako jau pixkat. Bale. Eta hola daude xamurak. Hau egongo litzateke horrela xe, plateran jartzeko eta jateko. Baina, guain, nola denbora gehiago emango jo, gero beharko genuke ja, ordu erdi bat gixatu eta xamurra geratzeko. Berri ze. Baina hola eharra, ez da? Presa alimakazue, hola xe jan. Eta gixatu nahi bazue, guain ingo deuna da, kusiko zue, gauza botatzen jun, eta goxatzen jarri. Bueno, nolatan jarri zen duten hau martxan? Ideia, unundikan harrapatu zen duten? Bueno, egia esan, ni paiaso bezala ja formatzen ari nintzen, ja formazioa banuen, eta ikusi nuen, bai Valentzian, bai Madrilen, bai Katalunian, zeola ospitaleko paiasoak ja martxan denbora. Eta formazio batzuk ikusi nituen, eta berta jun, eta esaten hon, beste lekuta malima da, hemen zatik ez? Hemen zatik ez, ni hemen bizina, eta hemen txere bai beharra daukau, eta horrela zizan bizko bat abentura. Eta orduan bai ontzinean Madriden edo Bartzelona edo olako elkarte baten barrun lanian? Egon du nintzen formatzen Madrilen, formakuntzan, gero bertan, bertako elkartearekin, badago San Iklaon, Paiasos Hospital, Paiapupas, elkarte desberdinak, gaina federazio bat beraien artean ere bai egina dago, eta pixko bat ezautu lana, gero bai hemen aritzeko. Oso antzekoa da egiten dezuena, berrikuntza zuek sartu dezue, edo ekarri dezute behetako bat zuen berrikuntza horiek erakusteko, edo... Berrikuntzik ez nuke esango sartu dugunik, besteke bai ospitalean, egoitzetan ere aritzen dira, egia da nik usteleko guztietan formazio oso garrantzitsua dala,
Ez nuk esango nik oaintxe bertan nola guk zozer berezirik sartu dugunik, ez? Guk bai mantentzen deuna da gure izkera, ez? Iruditzen zaigu hemen Euskal Herrin eta Gipuzkoan, gure hizkuntzan inbiardeula gure hizkuntzan, ez? Lan inbardeula, eta hortan, ez? Buru belarri bai pixko bat, ez? Hemen hau prest, urtero zuan zehar, ez? Eta ala izan berda, urte usuan zehar, oso ondo ikusi zu, gondikan txapa egatzen. Zeratikan, jendia hoi da, astoi pasatzen deu, eta gero jendia ja astuite zaigu, eta berdina gueltatzen gea. Eta urte guztin egon bergea buru belarri. Oida, kogorara ziten digu indeun ariketa hoi. Onda. Zerrek narritu zizuen, pailazo lanetikan, olako elkarte baten eotea, zein da desberdintasuna? Zein da harrapatu zintun oinarriak igual, hau iteko? Nire ustez, nahi klauna guztan zain, paiasa naiz, eta gure lanak beste batzuei baliogarria izatea, garrantzitsu eruditzen zait, eta zergetik ez aprobetxatu, ez? Eta aprobetxatu, balio edo behar duten lekuetara eramatea, ez? Eta orduan zabalkunde horretan, ez? Egia da gu ospitala, baina gero bai elkarte desberdinekin kolaboratzen dugula, ez? Eta, hori garrantzitsu eritzen zait, ez? Esku hartze hori denon artean. Ona, oso garrantzitsua. Bai, eta gero terapia puntu bat, bai, ez? Sartze zaiola, pailazo lan honek badauka terapia puntu bat ere, bai, egiten den esku hartze hortan. Ez da bakarrik espektakulo hortan entretenitzeko etin dana, baizik eta egiten dela, lanketaia pixka bat sakonagoa hoi da. Bai, jakintza batetikan, ez da bakarri pailazo formakuntza izatea, ez? Horregatik esaten beste doai batzuk ere bai euki behar diala, ez da? Bai, formakuntza pixko zabalgundia da, osea, dementziaren inguruan jakitea, edo heldutasunak zer dakarren, aurrak, adinekiko aldatzen doazte, jakin pixko bat, zer ikusten duten telebistan, ze kantuak dituzten orain, gaztik, nola dabiltza, mugikorra, zer jolas, mugikorra. Zate mugikorrez beteta, eta humea guztiak, mekatzik la barre. Bueno, hemen, gauza bat, gainean lortu izan dugula duela urte batzuk onura publiko... Eusko Jaurlaritzak badauka bere atal berezi bat elkarteak pixka bat aztertzen dituna eta onura publiko bezala izendatu gintuzten pandemia ondorengo... Bai. Azkenean da, onartzeare bai ez, egiten dugun lan horrek gizartean badula bere onura eta ekarpen positibo bat egiten digula gizarteari. Ez que nik esaten dugu gure, eta arginan otarrak izan da, dakizu, guk egun bat parrein gabe, esaten dugu egun galdutako egun badala, ez da? Oixe, zek tripak bete eta... Eta zuen postu, dudik gabe, bi gauzak dira garrantzitsuak. Bilak eta beste askore bat, baina bi horiek oinarriztako batzuk dira. Bai, asko. Launak, ikusi zuen bezala hemen behitu, gixatzen laga deu, zua jetxingo deu, tapagarri jot bestela gehiagi lehortuko dira, gehiagi lehortzen juten badia aldeu urpixia botatzen junda, salda balin bakago beto, baina esan dakoa tapagarrita, zu basuan, 25 minutuan, nahiko txiki jazian, gixauta aukiko deu. Eta bitarten ingo duna da, Deierriko ostatura jungo gea, eta ikusiko zu zeu prestatuko zaituzte. Pantxineta ingo ge, guretzeko, pantxineta, ikusiko zu, guantxe gaude bueltan. Kaixo, Nilone naiz, ongi etorri Deierriko ostatura, gaur Arizalan gaude eta gure proiektua erakutsiko dizuegu. Deierrin gaude eta Deierrik ditu 19 herri txikiak dira, eta orduan udaletxeak ikusi zuen behar bat, leku bat sortzeko non denok elkartu eta errepetzatu zuten merkatu sozial bat sortzea. Deierrin bazegoen kontsumo talde bat, Dekate izenekoa, Deierriko kontsumo taldea, eta horrekin batera sortu dute kooperatiba hau, dela Deierriko ostatua, dago egintzan hitzeko espazio bat, non egiten dira udaletxeak ekartzen dituenean, adibidez antzerkiak, kontzertuak, gero ere badago espazioan don jendeak erabili dezaken, adibidez nahi baduzu entxaiatu, edo ekintza baterako erabili, ere badukazu aukera erabiltzeko. Gero badago taberna eta jatetxea, eta gero badago denda. Saiatzen gara ekartzen dena produktu lokalak, dena ezin da, orduan behintzat ekologikoak izatea.
eta, bueno, hemen baudenez abeltzen eta ikasari asko, bere produktuekin sortzen dugu ere denda. Oraindik dago sorkuntzan, eta baude beste proiektu hor sortzen, hauek dira momentuz funtzionatzen daudenak. Udaletxeak bazukan upategi hau zen upategi zar bat, berritu zuen espazio hau sortzeko. Badago kontsumo taldea, non astero egite duten eskaintza formulario baten bitartez, eta orduan, ostegunetan badatoz bere produktuen bila. Eta orduan hori internetetik bidaltzen da, eskatzen nahi dituzten produktuak eta daudenak. Gure inguruan daude herri txiki asko non bakoitza bere herrian egiten du bizitza, eta hau da ere elkartzeko leku bat, oso garrantzitsua horrelako herri txikientzat. Eta, bueno, badaukagu eskaintza hemen dago irekita asteartetik larun batera, igandetan eta astelenetan izten da. Normalean, astean zehar etortzen dira bezero gehienak, herritako jendea da, abeltzain eta nekazari asko datoz. Hori goitzetan amaiketako egitera, datoz ondoko granjetatik. Eta azken finean hemen herri guztetako jendea elkartzen gara eta guztiok ezaguna gara. Ezagutu ondoren gure proiektua, goazen sukaldera errezeta prestatzera. Hau da Marta, gure sukaldaria, eta gaurkoan erakutsiko digu nola egiten den pantxineta. Behar ditugun osagaiak izango dira hojaldrea, natillak, esnegaina eta gainean jartzeko arrautza, almendrak eta azukrea. Hasiko gara hojalderarekin, amasatu beharko dugu, eta jarriko dizkigu almendra gainean eta asatuko dugu labean. Hemen eskaintzen duguna da janari tradizionala gehien bat. Egiten dira bai amaiketakoak bai eguneko platerrak, plater kombinatuak edo pintxoak. Badago eguneko platerra eta asteburuan ere badago asteburuko menua. Hemen saiatzen gara egiten errezeta tradizionalak produktu lokalekin. Pantxineta ja atera da labetik, oztu egin da eta zatitu dugu, eta orain jarriko diogu barruan daramana. Gaur aukeratu du egitea pantxineta, gure postreak hemen etxean egiten ditugulako, eta baditugu hainbat aukera, adibidez mamiak, arroz esnea, natillak, eta abar. Pantxineta Martak egiten du, bere amonak egiten zuelako etxean, eta bere errezeta hartu du eta ostatura ekarri du eta arrakasta handia dauka. Pantxineta egiten duenean Martak, egia esan jendeari asko gustatzen zaiola. Normalean jende helduagoari gustatzen zaio gehiago. Hau guztiontzako da, umei ere gustatzen zaie. Bukatzen ari gara pantxinetarekin, orain ja dago botatzen azkenengo kapa, botako dio azkenan azukrea, eta ja daukagu prest gure pantxineta. Hau da gure pantxineta, eta nahi duzuena etorri zaitezkete Arizalara Deierriko estatura frogatzera. Zaudete gonbidatuta guztiok. Eskerrik asko, agur! Hau, pabikote eta gora etxeko postriak, Egarra pantxineta induena, Bai. Ona, salia galtzatek. Jate aldezu pantxineta izan da, bai, Bai, gustatzen zait. Zuke bai, ezta? Baita, gozua gustatzen zaigu, bai. Bueno, mila esker, zenba gauzak jarraitu zuen, eta horrela jarraitu etxeko postre egiten, eta goxatu arazten juten dian denoi. Urren arte. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen inbiar deuna da, beitu. Lapiko bat atera biardet, hemen batata eta patata salteatuko ditugu, baratzuri ale batekin, eta bestalde inbiar da maionesa prestatu. Hau esan saioa utziko geniola, ez? Ondo, saio hau saioana da. Oso ondo. Botako jozu gatzare bai, ekilorea, sekulain aldezu maionesa. Ez? Ona, hori pila gustatzen zaigu. Ni jomo nahi zoli jo. Hori pila gustatzen zaigu. Baina zu alioli, dala, maionesa baratzuri duna. Vale? Osea, alioli gauza da, baina maionesa baratzuri duna gauza da. Ingo zuna, lero zuritzen oso ondo ibilizea. Zurituko zu, osua botako zu, arrautza botako zure bait dena, hemen digan txorrota da txiki bat, gatza pixkat, eta olioa... Barra. Desente. Esango izu hemen lagunak noaino bota. Eta hemen, beitu, nola di joan hau, oso itxura eharraka, eta usaia zezanik ez. Pixka jetxiko deuzua, bale? Puntxua hartzen nahi da, eta esan dako, hau nire bai energia emango jo, olioa gota, eta hemen salteatu jarret, bale? Zu ingo jazu presin pixka pikatu geho, gainetik botatzeko? Bai. Argina otarren ikutu eman berko jo, ez da, gaurko horreztai. Beitu, hemen dikan ingozuna da, ostotxokatea,
eta txortenak organikoa bota, bale? Oso ondo. Eta txiki-txikin. Bale. Txikiten gainea bila da, gau, zen ez, erakutzi nola xerratzezun ez, ha? Oso ikan altzan bota, Bueno, makinai lautzeko. Ondo da. Bueno, bikote, kontatu, badakite bai dortakazuela beste ekintza pare bat, ondoloin, gero Gabon Clown, kontatu pixka zer dian. Bai, Nik lana daukat hemen, ondoloin ekainetan iten dan ekintza bada. Vale. Ospitaleta urtean zehar juten dira profesionalak dian pailazuak eskuartzo jekitea, Vale. baina gero voluntarioak urtean bitan juteia. Bai, asala gabe. Eta pediatria saliaz aparte juten gea ere bai, bueno, beste eremu batzutara, helduak dauden eta eremutara. Eta, bueno, pixkat ikasturteari bukaera emateko pijamaz jantzita, ondoloin esanez, eta egunero, bueno, momentu hori pixka bat goxatu ze bai, umore puntu bat jartzen. Hor, paliazo talde guztia. Bai. Profesionalak eta Danak. voluntariak Bai. denak. Zenbat Bai. altzeat egun? Bueno, normalian danak biltzea zaila izatea, baina agian 7-8 bat pailaso joaten gara, eta berezitazuna pixko da ez gehala pediatrialdian ibiltzen. Baizik eta marara ere jotzen garela, ez? Bertan daudenei bisite egitea, izaten da larra estantzia, dauden helduak edo, eta normalean, bueno, oso giro ederra sortzen da. Atsegina eta ondo pasatzen zuen. Esan dazu, Venga, bota trit. Oso ondo. Guain bota gatza bildurri gabe bota, hola, hartu dola eskurtxokin, hola. Bai, gustatzen zait. Beste hainbeste. Bai, beste hainbeste, botako Josu, eta olilua hemen balin bakazu bihatza bat, bikoitza, bale, honeaino, gutxi gara bera. Haueko, monea, botako ditu batzu, jaerre baino lehenuo, bale. Esan ja, Ondo. Bota pixka gehiago, bota pixka gehiago. Gehiago? Txanto bat, bikain, bale. Eta nola ekiloria bota deun, batzutan nik ikutu txiki bat emateko, botatzen jotena da, nola dan aiten bade, olibakin, oliba zapore gehiagi botatzen zen. Baina ikutu txiki bat, oso ondo jute zaio. Guain, birrengailu azpin sartu, eta ez mozteko inbiardana da ez ibilitantzan, geldikan. Baki zaila dela zutzako, baina geldikan, bale? Geldikan eukide ja, bale? Venga, eman horret. Hau honea, hau ere bai. Eta saioa, zu ere bai ipuin kontalaria zea, ezta? Nondik noa ebiltzea ipuina kontatzen? Beto, zuk itzein da hori hor gutxi, beian. Nondik noa ebiltzea ipuina kontatzen? Alde batetik bestea. Ia da, gehien bat hemen inguruan ibiltzen zela, baina, bueno, bai Barakaldoa, edo bai Nafarraldea, edo, mugitzen zela, edo, ez? Eta, ze gaztetxoentzako, helduentzako, denontzako, ze... Normalin familiarrak eta ero gaztentzako izaten dira ipuiak. Vale. Bai. Noiz behin, helduentzat eta kontau izan dut, baina normalin txikintzat. Eta, ipuin horiek, zu moldatzei duzu, zuk indakoak dira, ez dakit nun baiten harrapatutakoak, edo... Nei gustatzen zaizkidan ipuiak kontatzei dut, eta batzutan aldatzei dut, eta beste batzutan ez. Baina, bueno, azkenian beti daukate zure ikutu bat, ez? Zen azkenian zure egiten dezu, eta zure egiten dezun aldian, aldaketak gaude. Bueno, launa, guain behitu, ja, ligatu zaizu, baina guain pixka moitu, gora bera, pixka behia gora eta bera, gehiago, guain dan harrapatu. Fenomeno. Ja? Hombre, ea ralio li jain desuna. Venga, hemen ingo deuna da, behitu, hau ingo ditutena da, patatei bota. Patatei botako jet, giepala, horrela, xe? Eta hola patataia kolore mordo batekin, platera aberazteko ezin hobe geldituko da. Eta egin deu, bikote, hemen txe, alde olila listo, patatake listo, eta gixaua earra itxura. Ingo deuna da, a ber, lehen da bizikota behin. Jarriko jotena da, hau, hemen adidez, alde baten, horrela, xe? Patata eta batata. Bat, bakizue gozua dela, eta patata, dana dakazue da estatuta, ez da? Bestalde hemen, jarriko deuna da, behitu, indeun, txipilan gixauan, raziotxo bat horrela. Bueno, eta hemen, gaur hau jan, gaur egun ikusi, eta noa tokatzen zaizu egutia. Zein bihar dezu gaur asteazkena izan da?
Gaur asteazkena, ni emanaldiekin jota nabil. Antzerki emanaldiak ditugu Oiartzunen, eta Donostiko antzerki topaketetan parte hartzen gabiltzala, eta hortxe, gaur ez, baina bihar jotake. Eta ni, Algara Klaunen lan egitez aparte, Aitor Ikastolako guraso elkartean lan egiten dut, eta txaldetan area joten ez lanea. Ona. Abeitu. Geldituko, perexila. Oso, nik ez daga txipiro ja, no? Ez. Zu maionesarez. Bueno, indeu hemen, eundoko platera, ikusi dezue, prestatuko ditut, bakoitzentzako bat, gaur egun ikusten geldituko hemen, eta bikote, mil esker riten dezuen lanagatik, jarraitu horrela, eta guk hemen jarraituko dugu, alde unerrine, kosinatzen. Ados? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuei, agur. Jo. Aio.